Oiana eta Maialen, zutitu, mesedez. Udaletxeko bi hautetsi zarete. Urte bukaerako azken batzar orokorra barkatu duzue gaurkoa, eta 2025 begira lan ildoa finkatzeko moduan herritarrei galdeketa bat luzatu zenieten. Hauek dira herritarren hiru kezka nagusiak, Lizartzan. Herriko preso diren Aitor, Gari eta Jon. Lizartzan, parke eolikoa jartzeko aukerak daudela jakin berri omen dute. Eta honezkero irekia beharko luken gimnasioa noizko, urte osoan lantzeko gaiak izango diren arren, zuen lehen inpresioak ematea dagokizue mahai gainean. Gure herritarren ordezkariak, tauren nahiak betetzean, Euskal Herriko politikau, Madrileko suspentsean, Jon Gari Aitor naiz eta egon herri baten babesean, gertu xeago etorri dira, baina ez daude etxean. Baina ez daude etxean. Ba ez daude beste behin ere, Gabon afaritan maian, gure arima jarri nahi dugu, gai horrekiko ez baian, baina alere esperantza bat jaso det heldu den gaian, herritarraren gogoan daude, asko ahaztu diren garaian. Asko ahaztu diren garaian. Eolikoen kontua hortxe, ezer ez da aukerako, diputazio aldetik 1000, diskusio primerako, nola herri bat egin nahi duten, kanpoko kartoi erako, herri txikiak ez lekuetan, Donosti postalerako. Donosti postalerako. Bai Donostin botako zuten proiektu hori atzera, ta albistetan gure herria bultzatu bertan sartzera. Ofizialki ez dakigu ezer, ta ezkoaz hau sartzera, gure aldetik argi daukagu, doaz haizea hartzera. Doaz haizea hartzera. Haizea
Gimnasioan iradokizun, horri arreta behar lehen hizkuntza zen edo eskola, hamarkadaz hamarkada, orain herria herri egiteko, gimnasioa behar da. Ai, bai crossfitak eta konkisek, badu 11 pixue. Gimnasioa egina dago, pazientzi pixkat aizue. Giltza elektroniko txiparen zai, hortxe gaude jakizue. Ta urte berriko asmo huts bat da, laister pasako zaizue. Laister pasako zaizue. Bai serio gure udalak, egin ditu eginalak, gimnasioan pesak jarrita, ta jarri dira pedalak, zeren lizartzak izan ditu bai kirolari mundialak, beste lanola hobetu jakak, edo irati zabalak, edo irati zabalak. Beraz kirola ta energiak, kezkaz bete du biharra, baina alere gure presoek, finkatzen dute iparra. Herrigintzatik talde bezala, egin behar da deiadarra, eolikoei aurre egiteko, indar dezagun giharra. Indar dezagun giharra. Giharrak daude oso indartuta, jarri behar dira praktikan, ez da erreza herri txikitan, aritzea politikan, gure ekimenak, gure ametsak, jarri ditugu begitan, berriro ere egongo dira, Tolosarrakin biditan, Tolosarrakin biditan. Ai Tolosara maiz joan premiz, naiz eta bueltaz betegu, gure bidea hortik urrun da, urrun nahi genuke heldu. Tolosak badu itzala handi bat, baina itzalak bete du. Tolosa dugu gure itzala, ta Orexa gure eredu. Ta Orexa gure eredu. Oiana, Alaia, zutitu mesedez, eta Garikoitz eta Isaak zuentzako ere ohar txiki bat. Bi partetan banatu nahiko nuke ariketa. Lehen zatian, 3 bertso kantatzea, pausa bat egitea, nun bertso oso bat jo dezakezuen edo nahi duzuena, eta atzetik zuek ere bigarren parte bat egitea, 2 bertso kantatuz.
Ulertua? Tartean ez dute zer esango, orain jarriko dut gaia, bai lehen partekoa eta bai bigarrenekoa. Bai? Iruna bertso, pausa eta bina bertso. Ulertua da? Azken arnasa, azken aitortzak. Lehen partea. Oiana, hilzorian zaude, ospitaleko ohean, 86 urterekin bizian denak emanda. Gutxi falta zaizula badakizu. Alaiaren amabitxia, zara. Urte luzez, oso gertukoak izan zineten arren azken urteetan gutxiago, elkar ikusi zaretenak. Azken arnasa eman aurretik Alaia, Oiana dagoen ospitaleko ohe ertzera iritsi zara. Elkarri asko diozue esateko, baina ez da erresa esan nahi diren denak esaten. Bigarren partea. Astebete pasada. Hiletaren ondoren, etxera bueltan Alaia, kotxean zoazela, zure azken agurraren oroitzapenak gogoan, zure poz eta minekin zoaz, esan ote zenizkion, nahi zenizkion guztiak. Oiana zu ere, bizi ondorengo bizian, agurraren aitortzen balorazioan zabiltza. Lehen zatian, azken aitortzak, azken arnasean, bigarren zatian, hil ondorengo esandakoen eta esangabekoen gogoeta. Aur txiki jolasti bat zinen alenago, emakumetu zoaz gero ta gorago, elkarrekin ez dugu tarte asko igaro, ta nere naiz berez enengon noiz heldu itxaro, etorri zarelako oso pozik nago. Ni ere etortzeaz gaurre naiz damutzen, naiz orain zarena ez dudan ezagutzen, ez dakit konektatu genezaken zuzen, dudan dardarak ez dit gehiegi laguntzen, utziko aldidazu eskua estutzen, Ta eskuak arnasa estutu dit gero, zu ondoan sumatu zaitut epelbero, gauza asko aldatu da zuazi ezkero, atzera bueltatzerik oraindik balego, bizi izan genuna gero zugan bego. horta
edo amen, zure begiak horren urrun baina garden, zure hitzek niregan zenbat erakarmen, nik jakin nahiko nuke beldurtuta zauden. Babai badut izu bat, sabeletik tira, egin nahi lidakena, gerora begira, fedean igan daukat, zerua segida, baina hemen geratu alban usikira, kanta zaizazu bertso on bat belarrira. Orain ze kantu hasi, 11 kalkulo, dena baitaukat izu, beldur disimulo, bere zer behar duzun, ez dakit auskalo, dena eternitate, iluntasun zulo, edazu urpixka bat, eta egizulo. Negarrez pasatu dut zure funerala, mina bezain bizitza ez da eternala, erabili ote dut banekarren ala, duda esnatu baitzait kotxean noala, aitortu oten izun maite zaitu dala. Esan gabe jaso nun itzoien epela, naiz eta eriotza suertatu krudela, zuri esker enuen sentitu horrela, baina orain kezka bat badaukat ubela, enizun inoiz esan arronen goela. Zurekin inoiz ere ez nengon arraro, ilea horrazten atzak burutik igaro, eta sentitzen nintzen seguru zeharo, ta orain errepidean damututa nago, eskaini behar nizun denbora gehiago. Etzen
datozen askotan nigana bisitan, baina kumplitu zenun gure azken zitan, nere azken bertsoa sentitzen dut tripan, elizan bota zenun bertso errepikan, eliza osoa zegon nere inbiritan. Ametsak. Bi motatako ametsak daude. Lo gaudenean egiten ditugunak eta esna gaudenean dauzkagunak. Biak deszifratzeko eta bideratzeko gai da oiana. Kontsulta bat ireki omen du, ametsak egi izenarekin. Kontua da gauez egindakoek zer esan nahi duten asmatzeko habilidade handia daukala. Historio arraroena ere konkreziora ekartzeko gaitasun handia daukazu oiana. Baina esna dauzkagun ametsak maiz esagerazioak iruditzen zaizkio lortu ezinak. Bi amets motak argitzeko asmoz joan zaizkio Alaia eta Maialen. Lehen itzulian, gauez egindako amets bereziren bat edo kontaiozue eta oianak erantzun. Eta bigarren itzulian, zuen ilusio proiektu edo amets bereziren bat esplikatu eta ea oianak zer dion. Gabon otordu bat amestu dut, konpainiona da plazera, patea janda gero ustu dugu, langostinoen platera, gero edan txampaina, izketa gai bikaina, beste bomboi bat atzera, eta hamster bat azaldu zaigu, aurreskua dantzatzera, eta hamster bat azaldu zaigu, aurreskua dantzatzera. Hamsterrak dio zure bizitzan nahiko zenukela zula, dantzaren bidez zabaldu nahian gorputz pizteko formula, gabon gauez turroia ta gero polboroia, etzazu afaldu sekula, langostinoek esan nahi dute burua jaten dezula, langostinoek esan nahi dute burua jaten dezula.
zein ez da bihurtzen mago, txaleta eta piztina, urdina purpurina, hori nahi nuke akabo, baina goizean esnatu eta nere piztina nun dago, baina goizean esnatu eta nere piztina nun dago. Aiba piztinak ez du mugatzen bizitzaren dezentzia, txalet antzeko etxe bat dezu ta antzure presentzia. Idea minimoa bada komunismoa, gero ze exigentzia, dioitogarri egin zaizula daukazun koherentzia, dioitogarri egin zaizula daukazun koherentzia. Nahi nuke nire ezteko era, ez jarri beti auzitan, gozatu bertso kantuan eta nire umeen jauzitan, ondartzan pasiatu, bideak abiatu, ta gozaldu eguzkitan, eta oreka lortu nahi nuke bizi esparru guztitan, eta oreka lortu nahi nuke bizi esparru guztitan. Exigentziak gure telatu gainera 11 harri, ondo egin arren aldiro zaude perfekzioan egarri. Euskal Herrian gaude, belaino goita be, gauzak ez hartu hain larri, langostinoak eman umei eta hamster bat ekarri, langostinoak eman umei eta hamster bat ekarri. Ni zerbait banaiz, euskalduna naiz, definitzen naiz horrela, zazpi lurralde ditun herri bat, gorria bezainu bela, Bizkaia eta Lapurdi, gure zango ta Ipurdi, ta estatu bat bezala, uste aldezu Pradalesekin lortu genezakela, uste aldezu Pradalesekin lortu genezakela. Jo altu xamar jartzen diezu zure amets oiei langa, Urkullukin bai Pradalesekin ez dakit garbi esan da, eaen Nafarroa non isten da korroa, ta naiz guk egin demanda. Aik pozik daude pelotan gure
selekzio bat izan da, ark aski dauka pelotan gure selekzio bat izan da. Zutitu hiruak, mesedez. Abenduak 28, Alaiaren urte betetzea dela jakinda, zorionak Alaia. Duela hilabete inguru, bertso saio batean hiruek kointziditu zenuten, eta Oianak eta Maialenek propio gaia atera zuten, oparien gaia propio atera zuten, jakin asmotan, zer oparitu Alaiari kontua da, etzela erresa izan, nahiko gustu berezikoa omen dela Alaia, eta edozer gauza etzaiola gustatzen. Orduan, erreproduzitu guzue mesedez, oain hilabete gertatutako egoera hori. Volando voy, egan noa barkatu. Hamsterra esan du zaldi bat, uretan itoa. Hamsterra esan du zaldi bat, uretan itoa. Alaian oparionena, zoologikoa. Alaian oparionena, zoologikoa. Barka hamsterran ideia, egin zait kutre. Barka hamsterran ideia, egin zait kutre. Baina unikornio bat hartuko nuke. Baina unikornio bat hartuko nuke. Bitxizalea etzera, baina bat dana. Bitxizalea etzera, baina bat dana. Belarritako pare bat ez alebana. Belarritako pare bat ez alebana. Ba ideia hoiek dira eleganteak. Ba ideia hoiek dira eleganteak. Osongi geratzen zaizkit diamanteak. Osongi geratzen zaizkit diamanteak. Eta zer jertxeren bat dut nik aukeratzen. Eta zer jertxea badut nik aukeratzen. Gaurkoak nirekin ez du ondo pegatzen. Gaurkoak nirekin ez du ondo pegatzen. Jertxea opariona izan da sarri. Jertxea opariona izan da sarri. Lizartzan saioa daukat ta
ekarri. Lizartzan saioa daukat, ta bi ekarri. Parranda bat egiteko binakalabain, parranda bat egiteko binakalabain, voluntario joango naiz zuen umezain. Voluntario joango naiz zuen umezain. Parrandan pentsatzea zait, ia estresa. Parrandan pentsatzea zait, ia estresa. Hortarako oparitu sakaletxesa. Hortarako oparitu sakaletxesa. Txapelketa nola dagon opari goxoa. Txapelketa nola dagon opari goxoa. Txapeldunaren agur bat klasiko txoa. Txapeldunaren agur bat klasiko txoa. Gustuak sekula ez ditut nahita juzgatzen. Gustuak sekula ez ditut nahita juzgatzen. Baina marreko handia ez zait gustatzen. Baina amarreko handi bat ez zait gustatzen. Kontzertu eder batekin eman nahi dut poz. Kontzertu eder batekin eman nahi dut poz. Zer gustatzen zaizu espada, pirritx ta porrotx. Zer gustatzen zaizu espada, pirritx ta porrotx. Bada nahiko musikari on eta jator. Bada nahiko musikari on eta jator. Ekarri olaia intziarte taulat Salvador. Ekarri olaia intziarte taulat Salvador. Kontrako bidetakoa du esentzia. Kontrako bidetakoa du esentzia. Oparitu iguzu zure inozentzia. Oparitu iguzu zure inozentzia. Zuek lasai segi pozik, ta zuen martxan. Zuek segi lasai pozik, ta zuen martxan. Saio bat nahi dut lagunez, eta Lizartzan. Saio bat nahi dut lagunez, eta Lizartzan. Nik uste dut Elizan egonik koroaren itxura ere ardezakegula musikarien bitartez ere Kaxianoren herrian egonda zorionak ere jodezakegula eta hola bide batez udalak prestatua duen oparitxoa igoko dugu eta Zato Jone mesedez, eta mil esker.
alaia kanta etzaizu egin horren motza. Ez bainuen espero alako aitortza. Zabalik dago zuretzat bihotza. Ba oso luzitua da hemen zure lotxa. Orain usaina hartu dezagun denontzat. Bete dira gutxinez alaiaren hortzak. Kritika itzazu orain oparien pozak. Eskerrik asko esaten du nere bihotzak. Etzen unta jasoko lako paria. Ez ohitura hau ez da gugan ugaria. Orain zuek usaintzean ere eskaria. Polenai ezaltzen nion alergia hundia. Ondo disimulatu du alergia ba. Egia esan poztu da nere begirada. Lore sortaren forman denen besarkada. Baino igual besotan egiten du traba. Bai baina oparituta ja ez dut askatu nahi. Jarri behar dituzu urrepeletan blai. Beste bide badira zure besoen zai. Zuke merezi duzu usaintzazu lasai. Zuk ere badituzu nolako tamaina. Urtez ari altzera ez dakigu baina. Orain bakarrik falta behartzaigu txampaina. Kontuz bastante gertu dabilta ertzaina. Lasai ospa dezagun hemen beraiekin. Zeinen ongi kantatzen dugun elkarrekin. Zenbat bete dituen ez du esan behinepin. Biluzik ez algaude musikariekin. Baina beraiek daude hain relajatuta. Opari ederrena beraiek hartuta. Guk erdipurdi hasi eurek ondo buka. Duinagoak garagu musikatuta. Egia esan emanez beraiei ja paso. Hemen lehen saioa denontzat akaso. Beste bat egiteko ez baita arazo. Musikarekin astea hobea akaso. Musikarekin hasi baino musikarekin bukatuko dugu. Berriz ere eskerrak Lizartzako udalari eta teknikari ibilitako Iker Julen eta Ekiri ere txalo bero bat mesedez. Eta eskerrik handienak Garikoitz, Isak, Oiana, Alaia eta Maialenentzat. Azken agurrekin utziko zaituztegu, mila esker zueri ere.
Lizartzan azegiroa bagenuen esperoa. Lizartzan azegiroa bagenuen esperoa. Pixka bat oztuagatik heldu zaizuen beroa. Pixka bat oztuagatik heldu zaizuen beroa. Musika hitza laguna eta txaloen leuna. Musika hitza laguna eta txaloen leuna. Usain goxo zoroituko dut beti gaurko eguna. Usain goxo zoroituko dut beti gaurko eguna. Gimnasioa bete dedin aurrez kartzelak desegin. Gimnasioa bete dedin aurrez kartzelak desegin. Hamsterrekin sortu argia, ta eolike iputzegin. Hamsterrekin sortu argia, ta eolike iputzegin. 28an etzan gaurko egunak hortan zetzan. 28an etzan gaurko eguna hortan zetzan. Alik ondoena bizi eta gezur asko esan. Alik ondoena bizi eta gezur asko esan. Arnastu aire purua ta amestu helburua. Arnastu aire purua ta amestu helburua. Zaindu dezagun elkarta, zaindu ongi zuen burua. Zaindu dezagun elkarta, zaindu ongi zuen burua. Ai asmo berrien koska izan dezagun zer ospa. Ai asmo berrien koska izan dezagun zer ospa. Segi kulturaz betetzen 2025. Segi kulturaz betetzen 2025. Arkitektu elurrekin